Kaixo, Juan Mari Beltran Arginena naiz. Lehen eta behin, Ostana musika saria aitorpena eskertu nahi dut. Pozgarria da niretzat bereziki gure hizkuntzaz, euskara zaharra eta gaurkoa, eta euskararen alde egindakoagatik jasotzen dudalako. Haurtzaroan nire musika hastapenetan ezagutzen hasi nintzen geroago nire bizitzan jorratu eta gozatu dudan herri musika bizian egindako ibilbidea. 11 urtekin nire herriko musika bandan klarinete jolea nintzen, eta bertako txistulari taldeko partaidea. 2 errepertorioa mota ezagutu nituen, musika bandarena eta kultura tradizionalaren herri dantzena. Talde hauek herrian jotzeaz gain, kanpoan ere jotzen zuten. 15 urte nituelarik, nire familia Etxarri-Aranatz herri txikitik Donostia hirira bizitzera aldatu zen. Donostian txistu ikasketak jarraitu nituen eta hainbat euskal folklore taldeekin kolaboratzen hasi nintzen. Folklore talde hauekin hasi nintzen Euskal Herri musikan erabilitako soinu tresnak ikasten eta landalana bilketak egiten, eta horretan jarraitzen dut gaur arte. Bizitzan zehar bildutako landalaneko grabazio, Euskal Herriko eta munduko soinutresnak, biblioteka, fonoteka eta filmoteka materialekin 1985ean herri musikaren dokumentazio zentroa antolatzeko proiektua martxan jarri nuen, Oiartzungo udalaren laguntzarekin. Gaur egun, Soinuenea herri musikaren txokoa den museoa. 1900 urtetik aurrera, bereziki 3 aktibitateetan murgildurik ibili naiz. Musika interpretea, bakarka eta taldeka 11 emanaldi eskaini ditut Euskal Herrian eta munduko hainbat tokietan, txistulari, albokari, dultzainero, txalapartari eta abar gisa. 20 diskotik gora grabatu ditut. Herri musikaren irakaskuntza. Herri soinutresnen ikastaroak, hitzaldiak eta 1985 urtetik aurrera Hernaniko Udal Musika Eskolako irakaslea izan naiz jubilazio arte. Ikertzailea. Gure aurreko musika eta soinularien informazioa bildu, ikertu eta hainbat argitalpenen bitartez zabaldu belaunaldi berriei transmititzeko helburuarekin. Niretzat, aurreko guztia, gure hizkuntzarekin loturik izan da eta euskararen alde egina. Musika, soinutresnak, dantzak, abestiak, dena bat izan da. Euskararen munduaren parte direlarik. Munduko hizkuntza gutxituen topaketan ikusiko geralakoan, jaso ezazue nire agurrik beroena.